Leitzarango bailara lurraldean daukagun altxor natural, sozial eta historikoa da, ondare natural eta biodibertsitatearen gordailu. Gaur, bertatik bertara ezagutu ditugu, azken urteotan, ibaiaren ingurua berreskuratu eta aisialdi berde eta turismo jasangarria sustatzeko ekimenak. Naturguneen zaintza ezinbesteko balioa da Gipuzkoan eta aldi berean, bestelako aktibitateekin batera garatu eta gauzatu beharrekoa. Batez ere lehen sektoreari, turismo jasangarriari, ekonomia zirkularari edota bioekonomiari lotuta. Osasunean eta ongizatean dituen onurekin batera. Andoainen bezala, Gipuzkoa osoan jakin dugu balio horiek berreskuratu eta modu orekatuan herritarren gozamenerako egokitzen. Orain, oreka berde horretan aurrera egiteko momentua da.